Markina Zemenen gaude, Euskal Herria Bilduk Lehartibai eskualdean aurkeztu dituen zerrendaburuekin batera. Gaur Bizkaiaren aniztasuna eta Bizkaiaren eredu polizentriko bat defendatzera etorri gara Lehartibaira. Badakigu Bizkaia zabala dela, baina orain arte bere instituzioetan oso ikuspegi mugatua egon dela, Bilboko hirigunean zentratua. Horren aurrean uste dugu Bizkaiko eskualde guztiei aitortu egin behar zaiela euren nortasuna eta euren gaitasuna garapen eredu propioak aurrera eraman ahal izateko. Lehartibain beti egon dira indarrak, beti egon da jakinduria kolektiboa garapen eredu propio baten aldeko apostua egiteko. Orain Bizkaiko instituzioak bide lagun izan behar dira norabide horretan. Euskal Herria Bilduren perspektibatik badakigu aukera handiak dauzkagula Lehartibain. Gure asmoa, gure anbizioa izango da udalerri guztietan lehenengo indarra izatea. Eta asmo honekin pentsatzen dugu aurrean dauzkagun erronkei aurre egiteko aukera hori baliatzea badela ere gure erantzunkizuna. Lehartibain eta Bizkaia osoan jendeak behar duela Euskal Herria Bilduk eskaintzen duen babes kolektiborako eta aurrerapen kolektiborako proiektua. Ilusioa da, azkenengo asteetan gehien errepikatu dugu berbia, eta Holanda, ez da gezurrik, ilusioz gagoz, udal gobernantza jerarkikoa eta goitik berako udal gobernantzekin amaitzeko. Gobernantza herritarra nahi dugu, kooperatiboa, herritarrekin batera udala gobernatzea, eta aldaketarako gatoz. Ez da ilusio bat, ez da amets bat. EH Bilduk kudeatutako udal eta udalerrietan demostratu dugu, bagarela kapaz, badakigula, beste gobernantza modu bat egiten. Eta horregaitxik, batu gara gaur hemen, Lehartibai eskualdeko hautetziak gure indarra, gure ilusioa eta gure gogoa erakusteko. Baina baita be gure ardura. Izan be, badakigu erronka handiak ditugula aurretik, gizartean eta ditugun krisiak ere eskuartean erronka handiak jarriko dizkigula eta gure udalerriak ere horretara egokitu eta erronka horiei aurre egiteko prestatu nahi ditugu. Horregaitik diogu Lehartibain EH Bildurekin abante.